2001 urtiaz geroztik nabaritu dugun euskeriaren galeria mantendu eginda. Bataz beste, elkarrizketen 79% euskaraz dira. Osea, ni lehenengo gidare entzuten eban euskararen hitz bat. Suertio, privilegio, derrigortuta egon nintzen ikastera. Aldatu nahi da, ala ez. Da erantzuna aldi bada. Bai? Nun? Norekin? Eta noiz aldatuko dut. Gure helburu nagusia azken finean zen, eusliak eta topatia, ez? Horregatik, da garrantzitsua beketi bezalako dagoetan, arrotasun hori berreskuratzea, baina erantzunkizunez jokatzea ere. Begibiaz, belarribiaz eta aho bateaz jaioten garin modura, euskeriaz be jaioten gara. Harro egon behar gara horretaz, gu euskalduna gara, euskal herrikuak, lekitxokuak. Gure herrizak gaitasun hori dauko. Belaunaldiz belaunaldi euskeria transmitidu dugu, beti.